indar bat oso azarre. Landa eremuaren erakargarritasuna, berezkoa duen poesia eta hotsak, azpiratuta egon diren emakume nekazarien eleak. Hoiek guztiak bildu ditu Leire Milikua Larrañagak lur gainean itzalazpian lanean. Leire, emakume nekazariak jarriko ditugu saiakera honen erdigunean. Bai, badelako kolektibo bat, nik uste balio handia daukana. Nolabait iraganeko zerbait balitz bezalako, ez? Zerbait, ez dakit hor, arraroa den zeo zer badagoz, egon dira noski, baina gaur egun badaude eta badira eta funtsezkoak dira. Arkitektoa ikasketez, Leire, agroekologia eta, berdintasun gaietan aditua bebai, nola uztartu jakintza horiek guztiak eta disiplina horiek guztiak? Bai, kurioso da, ze niretzat harreman handia dekie. Azkenean, arkitekturak hartzen du baita lurralde antolamentua, eta azkenean lurraldearen baitan dago komunitatea, ez hor, bata bestea, ez dakit, moldatzen dute eta baldintzatu, elkarrera ginen daude. Eta orduan, horrela izan zen, ez? Arkitektura, gero lurralde mailako hori, gero ja elikadura sistemak, hortik landa eremura, hortik nekazaritzara, eta beti osatzen, ez? Eta begiradak gehitzen. Eta egia da, azkenengotarikoa etorri zitzaidala, genero ikuspegia, eta klika izan zen agroekologiako gradu ondoko egiterakoan, ez? Hor esaldi bat gelditu zitzaidan. Agroekologia feminista izango da, ero ez da izango. Eta orduko Leirek esan zuen, Eta, klik bat izan zen, argi ikasi nuen, eta orduan, osatze horretatik, joan nintzen, da bueltatu naz. Ikerron eta ikergai batzuk eginda, erabiliko dituzu gainera, aurreko lanak eta liburu honetan, testigantzez gain, eta, datu asko bebai, apurtxu bet, argazki hori, ez da, eskaintzeko guri. Bai, nik esaten dut, liburu hau badala nolabait sintesi bat, ez? Osea, urteetako lanaren sintesi bat, eta esango nukeare destilazio bat, ez? Bide horretako gelditu nahi zen, gauzen bilduma bat. Eta beti ere helburua da lagungarri izatea. Niri klika egin didaten, gauza horiek ez dakit. Eskuragarri jarri eta ojala erabilgarri izatea. Itzaurre egin dizun baten bat, gonbidatuko dugu, gero geurekin liburuan itzaurrean bere hitzak irakurtzeko aukera daukagu, gero geurekin batuko da nor. Gurekin batuko... Nor eta zergaitik, bera? Nor eta zergaitik, ados. Gurekin batuko da Josebe Blanco, bera da Antzuolako Pikunietan ardiekin bizi den emakume bat. Eta bera, ezagutu nuen, liburu honen oinarrian badago ordezkatuak eta ikusgarriak izeneko lan bat, eta bertan hainbat emakumeren nekazari emakumeen ahotsak jaso nituen, egin nituen banakako elkarrizketak, talde lanzaiak, eta izan zen Kriston eskola. Hor ezagutu nuen Josebe eta gaur daino. Ni sektorean naiz nire aitaren alaba. Banago baina enago, eta orain hori da nire erronka, nire pausua. Leire, emakume nekazarien inguruko gogoeta berrikusketa bat, ezta? Gaur egungo begietatik eta purtsu bet gaur egungo kodeetatik. Bai, esan daiteke. Gehien bat, orain arte agian begiratu ere egin ez dugun eremua delako, ez? Orduan, berrikusketa, ikusketa ez dakit hor.
Bueno, tituluan, lur gainean, itzal azpian, lur gainean dauden emakume horiek hartuko ditugu, ikergai moduan, euren testigantzak izango dira, datu asko egongo da, aurreko ikerketa batzuk ere erabiliko dituzu, zure kontakizuna egiteko. Itzal azpian argitu behar da, ezta? Ikusten ez dena, ez da existitzen. Bai, Holanda, esaten da, ez? Hitza ez dekona, ero izena ez dekona ez dela existitzen, eta ni pentsatzen hori, ikusten ez dena ez dela existitzen, da, bueno, beti goi esor geruzak gehitzen ikusezintasun horri buelta emateko. Noiz hurbiltzen zara, gaira, Leire? Bide luze samarra edo da, azkenean, hau, ni hemendik nator, hemendik eta beste horrelako Maiabieko etxe batetik, eta orduan, bueno, haurtzaroan, goratzen naiz, larun batetan hemen eta igandetan han, eta udetan ere, eta beti, ezagit, atmosfera horretan, ez? Baina, guztiz, nik esaten dut erlako txuaskero bat izango banu bezala. Ezagutza guzti hori, modu inkontziente baten edo, bazen, niretzako izango ez balitz bezala, atzean usteko zerbait balitz bezala edo, nik behintzat horrela jaso nuen. Eta modu inkontzientean, ez esplizitua, Eta orduan, adibidez, ni hona etortzen nintzen, liburu batekin eta txapel batekin, eta denak mugimenduan zeuden, eta ez nintzen interpelatua sentitzen. Orduan, gero ikasketak egin nituen, arkitektura ikasketak, kanpora joan nintzen, kanpoan piztu zitzaidan nondik natorrenarekiko, ez? Han bai hizkuntza, bai Eslovenian egon nintzen eta oso antzeko kontu asko ditu. Eta orduan hori, bueltan baserriaren inguruko hautasko bat hartu nuen. Eta horri izan zen, zer dau hemen? Hori izango zen lehenengo klika. Eta gero ja, maila profesionalan egin dut bueltarako bidea. Gizarten dauden ezberdintasun horiek, gizon eta emakumeen artien, bazkanen kategoria politiko moduen, esan da, gizon izatiek zer suposatzen duen, emakume izatiek zer suposatzen duen, gizarten eta sozializazioan eta bar, oso sektore maskulinizatua dela baserria konturatzen zara, eta gizartan dauden ezberdintasunak agian beste era batera edo sakonago ikusten direla landa eremuan? Nik hor baditu nire zalantzak, Uste dute hor badagoela baita... igual pixkat piztinara salto egingo dut, baina... Hor badago geruza bat, nola irigun-herriguna baden aurrerapena eta guzti hori talanda eremua atzan gelditzen dena, eta oso hausnarketa interesgarria litzateke baita, ez dakit, goi-mailako zientzia munduan, edo enpresa zuzendarien artean, eta zer nolako harremanak ematen diren, Agian gauza askotan ez lirateke hain urrun egongo bata bestaren gandik. Eta pixkat, liburuaren helburuetako bat hori da, Esatea nola nekazari emakumeak, emakume izatearren sistema honetan partekatzen dituzten gainerako arloetako emakumeen marko berdina, eta gero badaude hor berezitasun batzuk, elikagaiak sortzagaitik, azkenean sistema kapitalista honetan gaur egun globalizazioak eta ez dauka balorerik, eta bestalde batetik landatarri izateagaitik. Gure begirada oso urbana delako. Menpekotasun horiek, azken aldian, mai gainean jartzen ari garenak, menpekotasunak ezberdinak izan daitezkelako, momentu garen geu menpeko izan gaitezke, baina beste batzutan menperatzaile bai. Landaguneko emakume hori, landaguneko emakumea ez dela emakume nekazaria bez, horren arteko ezberdinketari buruz ere hitz egingo dizut, galdetuko dizut, baina subalterno izatea era askotan, ez da? Landaremuko emakumea. Bai, liburuan jasotzen ditut aipatutako hiru horiek, subalternoak badira, botere hegemonikoaren menpekoak edo, hor ertzetan gelditzen diren horiek, eta orduan kasu honetan hori emakume asterisko, da hor emakume kategoriaren barruan sartzen den guztia, eta esan dudan bezala landatarri izatea beste geruza bat litzateke gaur egun, eta elikagaiak sortzea ere bai. Baina hor gehitu ditzakegu, ez dakit, ertz adina menperakuntza lerro. Arraza gehitu dezakegu, orientazio sexuala, eta guzti hori toki baten aplikagarria dena bestean ere baita. Eta honekin bai gehitu nahiko nuke, kuriosoa iruditzen zaidalako nola badirudien,
hori urbanoa dena ero, da oso komplejua eta komplejizatzen dugu eta ñabardura gehitzen ditugu eta nahi dugu fin arilkatu eta landa eremua da alako gauza kompaktu homogeneo bat eta horrez da gertatzen ezer. Eta pixkat nire ustez, bada garaia edo ez dakit jendarte bezala behar dugu baita, ez begirada hori komplejizatu eta... Landa eremuan dauden emakume guztiak ez direlako nekazariak. Baita ere, bai, eta hori bai lehen komentatu duzun bezala, izan ere landa eremuan dauden emakume gehienak ez dira nekazariak. Bertara profesionalki, nik datuak manejatzen ditut gehien bat, honen abia puntua da Emakunderen formakuntza beka batekin egindako lana. Eta ordan EAeko datuak ero ez manejatzen ditut gehiago. Eta azkenean kontua da landa eremuan bizi diren emakumeen 42% ez dauka inungo harremanik nekazaritzarekin. Baina gero, dutenen 70%, 100 handi bat da autokontsumoko harremana. Eta hor jaten gara fintzen, eta bertatik dedikatzen direnak dira gutxi. Sani jarten Teresaren mendekua liburua aipatu nahi nuke. 14 narrazio labur dira, iparraldeko eskaran, eta biziki ongi josiak. Barda, irakurri dudan narrazioa den aipamena eginen dut, azken euskal presoa presonegitik ateratzen da eta bere herrira itzultzen da. Banan konturatzen da, herriak euskal harrima galdu duela, dena sinema eta masa turismoaren inguruan itzulikatzen dela. Gainera herrian denak iglesez ari dira. Hain da desolatua nun presondegian berri txartzeko gogoa duen. Ikusten dugun bezala, liburu hau humorez josia da, baita ere franko-kritikoa. Zergaitik esan dugu leire ikustezinak izan direla, emakume hauek? Landa eremukoak, nekazariak, pixkat, segia da, duela 100 urte sinonimoak izan zitezkeen bi hitz horiek. Egindako lana ez da aktibotzat jo, esate baterako, beti izan dira, edo ama, edo alaba, edo... Bai, kontua da, hori begiratzen baldin badugu ingurura ez, azkenean emakume horiek eta asko horiek beti egon izan dira hor. Baina, azkenean, sozializatuta gauden gizarte honek ematen dizkigu joku arau batzuk, ez? Eta orduan, hor, ordezkaritza, ikusgarritasuna, ofizialtasuna, esango nuke, botere eremuak, ez? Gizonen neurrikoak izan dira. Eta orduan esaten da, besta emakumerik, ez eske, eraiki duzun traje horretan ez da kabitzen. Osea, oso traje zehatza da. Eta gero, hori esaten dugunan ikusezinak edo, eta batez nekazaritza sektorean, hasi zenean duela urte batzuk hori, ez? Elkarteak eta sortzen, berriz, botere eremuek erantzuten zioten hori, eta neurria zen oso zehatza, osea, gizonezkoak, adin bateko gizonezkoak, ez, batez ere. Eta beste alde batetik ere bai, hori da ordezkaritzaren eremua, eta gero, lanari dagokionez, etxeko eta nekazaritzari lotuteko lanen likidotasuna. Ustut hori dela beste gai bat oso importantea. Osea, gaur egungo erronka handietako bat da ikusaraztea lan erreproduktiboak, eske emakume hauen testuingurua da hori berbost. Osea, beraiek ziren lehenengoak, beraien lana, etxeko lanen edapen bezala ulertzearena, orduan, klaro, zuk horrela ikusten baduz, osea, oso gutxik zuten beren burua profesionaltzat, ez? Eta oso adibide polita dago, sindikatu bateko ordezkari batek esan zidana, eta zen, zuk bikote batean, bikote gizon emakume, bikote heterosexual batean badaukazu, gizonezkoa gelditzen dena etxean, ez? Edo, ez alderantziz, gizonezkoak kanpoan egiten du lan, eta emakume etxean gelditzen da, eta baditu baratza eta baditu animaliak. Orduan, emakume hori ez da baserritarra, baina alderantziz bada, emakumeak egiten du lan kanpoan, eta gizona gelditzen da baratzarekin eta animali batzuekin, inork ez du zalantzan jartzen hori dela bere jarduna.
eta uste dut hori oso adibide argigarri bat izan daitekela. Emakume danok gizartien eskatzen gabiltzena, erreprodukzio lan hori, zaintza lan hori, transmisio lan hori, egiten ditugun funtzio guztiak ez dauzenak, agian eremu publikoan eta fokuaren azpian, baina egiten direnak, erreibindikazio hori, baina esaten zabiltzena, traje horretan emakumeak erabakigunetatik kanpo geratu izan dira, eta ezinbestekotzat jotzen duzu bai aldarrikapen hori, egunerokuen euren lana itortzeko ezinbesteko izango da hori bai. Bai, noski, beraiek beren burua ordezkatu ezin baldin badute, oso zaila da baita gauzak aldatzea, ez? Hau bada gertatzen den beste gauza bat ere, batzutan intentzio honenarekin eta beste batzutan nik uste ez dakit, modu torpe batean. Kolektibo bat lagundu nahi dugu, eta kolektibo horren gaitik erabakiak guk hartzen ditugu. Oso zaila iruditzen zait hori ongi ateratzea. Azkenean, nork beraiek baino beto, beraien beharra, gabeziak edo dena delako aldarrikapenak zehazteko. Testigantza hauetatik, zer jaso duzu ikerlari moduan, eta esan dugu, dagokizun parteagatik bebai, testigantza hauetatik, ikusten delako aldaketa bat bebai, eta mugimendu bat hauela, eta, alduntzerako, ja badauz ideia batzuk eta bar, mugimenduan dagoen zeo zer, esaten den moduen liburuen bebai. Bai. Zer, mugimenduanek egiten da pizkate referentzia hori 3 bat aldekoz ez, eta 3. horri, ze egia da lehenengo lur gainean horretan sortzen dudala leiho bat edo, ez? Begirada garrantzia handia dauka, eta bertan jasotzen dut niri begirada aldatzeko balio izan didaten koordenadak edo. Nik ere bide hori egin dut, ni ez natorremen lekzioak ematera edo beste bat. Eta bigarren zatia itzalazpian horretan dela pixkat, bosgorailu funtzioa betetzen duena, ez? Beraien testigantzaketan astuz. Azkenengo horretan, mugimendu horretan, edo atal hori, oso beharrezkoa iruditzen zitzaidan, ze uste dut askotan gelditzen garela argazkian. Eta ez, dena dago bizia, kolektiboak biziak daude, emakume hauek egon ziren, baina badaude, eta esan nahi dut. Uste nuen oso beharrezkoa zela, azkenengo atal hori izatea zerbait, ez noa esaten propositiboa, baina behintzat ez izatea itxiera estanko bat. Eta orduan hor, bai jaso izan ditut, ez dakit, nabari diren mugimenduak edo, eta baita ere, interpelatzen dut, ez dakit, jendarte osoa, ulertzen dudelako, genero ezberdintasunaren gaia emakume bakarrik ez dago kigun bezala, emakume hauen egoera ez dela beraiei bakarrik dagokien zerbait. Benetan ere funtzio sozial ikaragarria betetzen dute, oso funtsezkoak dira, ez gara enteratzen, baina oso funtsezkoak dira. Gaur egun, kriston zaurgarritasun egoeran gaude elikadurari dagokionez, baina bada begiratzen ez dugun beste zerbait, ez? Nik ikusleeri proposatzen diedan ariketa da bihar mugak itxiko balira zer gertatuko litzateken, eta orduan ze lanbidek izango luken prestigioa eta ze ezagutza bilakatuko liratketen funtsezko. Eta orduan interpelazio horretan edo, baita adibidez ekartzen ditut sormen disiplina ezberdinak. Eta azkenean, berrikuspen komendatu zulen, ez? Badago berrirakurketa bat egiteko beharra, ze da kolektibo bat gelditu dena hor limbo baten estereotipoaren eta ez ezagutzaren artean. Eta ez dago gaurkotua, eta ez dugu asmatu oraindik. Ez dakit, aurkezpenetan eta egiten dugun ariketetako bat da hori, ez? Pixkat galdetzea eta buruan nekazari emakumea etorri eta jente askori etortzen zaio, zuri beltzeko argazki bat emakume nagusi batena baserri baten aurrean, ez? Gaur egun hori errealitatera nola trasladatzen da, nortzuk dira gaur egun nekazari emakumeak. Eta orduan, guzti horretan, berriz ere sormen disiplinak, errelatoak dauka itzelesko garrantzia, eta errelatoak izan behar du konplexua errealitatea den bezala.
Garbine Ubedaren sasi eskola, aipatuko nuke. Lekukoa bilduman atera zuten, gero izan du jarraipena, baditu beste bi liburu, Mehatxua eta Hirugarren Astegizenan, baina bat adibidez sasi eskola aipatuko nuke. Liburu horretan kontatzen dena da, nola bi gazte mendira ateratzen diren, eta han ari direla, egun pasa, Guardia Zibilaren segada bat ikusten dute, eta Guardia Zibilaren segada horretan 3 ekintzaile hiltzen dituzte, ez da? Eta gaztentzako liburu bat izan da, gaina atentzioa deitu zidan, ze gai sakona, eta ze ongi idatzi duen Garbinek, ez da, liburu hori, beraz, sasi eskola Garbine Ubedarena. Niri asko gustatu zait egiazki Chimamanda Adichieren Amerikana liburua, gai anitz aipatzen ditu Nigeriako egoera, Nigeriako emigratuak bai Erresuma Batuan, bai Estatu Batuetan zer den Afrikako emigratua izatea edo afroamerikarra izatea, beltza izatea, txuriek agintzen duten toki batean, gai anitz aipatzen ditu eta baita ere beren gutxiagotua izatearen konplejuak eta zenbat aldiz ez ditudan ikusi oihartzunak guk Euskal Herrian ere, eta bereziki Ipar Euskal Herrian ere bizi dugun egoerarekin, hizkuntzarekiko zapalkuntza horrekin. Beraz, zinez gomendagarria den liburua Chimamanda Adichien Amerikana. Inolako zalantzarik gabe, gehien kontsultatu ditudan liburuak izan dira bai latineko eta bai grekoko hiztegiak. Bietatik zein kontsultatu dudan gehien ez nuke jakingo esaten. Baina egia da, eta zerbait atseginagoa esate aldera, noiz edo noiz jotzen detela poesiara. Eta gehienetan jotzen dut Kabafisen poesiara eta batez ere Itaka poemara. Batipat, olako behar existentzial bat edo sortzen zaidanean. Itakara itzultzeko bidaian abiatzen zarenean, egizu otoitz bidea luzea izan dadin, menturez betea, ezagutzez betea. Josebe batu zaigu, Josebe ze moduz, ondo. Bazterrekoa jaiotzez, emakumea zarelako, baina bazterrekoa autuz, euskalduna eta baserritarra zarelako. Alaxe. Bai. Bai, gezurra ematen badu ere ez, estandarra eta erdigunean ez dago bat emakumea izateagatik, ez dago euskalduna baldin badare gutxillo, eta baserritarra hor bazterrian, eta beste bazter asko ere egon daitezke, ez? Baina bai, momentuz, liburu hontara, 3 bazterroiek batu ninduten. Zematari mutur dituen liburuek, hizketan hasten gara eta gauza batekin geratuko gara, apurtxu bet, hemen ari mutur asko daudelako. Ze iritzi Leireren liburuari buruz, Josebe, eta nola egiten da honelako liburu baten hitzaurrea egin duzula? Ez daki nola egiten dan. Nik egin nun hitzaurrea edo, onartu egin ziguten, Susakoek, eta ez da gutxi. Nik hitzaurrea idatzi aurretik 2 aldiz irakurri nun, eta gauza berri asko ez, baina hitzaurrean esaten deten bezala, liburuan Leirek aletzen ditun noik hor hitzetan ikusteak lagundu zidan alde batetik korapilo batzuk askatzen, eta beste ezin batzuk identifikatzen edo hitza jartzen, ez? Eta, horri alde batzuk pasatu nituen negarrez, hori ere bai, ez? Hor emakume baserritar askoren ahotsa dago jasota, eta batzutan kontatzen dituzten gauzak mingotxak izan daitezke, eta dira, eta norberake bere burua hor ikustegu, islatuta, ez? Bere bizipenetan eta bere zeatan. Baina guztiak ikusten dugu, bizipen horietan bere burua islatuta, zuk esan duguna, baserritar moduan, artzain moduan, baina gu kaletar moduan bebai, esaten gabiltzena, azkenien zera ikuntza egin dugun gizarte honetan emakumeak kokatzeko, eta bestak beste, txikitan eman diguten heziketa horregaitzik eta sozializazio horregaitzik uste dugu lan batzuk hartu behar ditugula gure bizkarrean, eta batez ere gurekiko
komentario batzuk, esaten zabiltzena, gurekiko jarrera batzuk, onartu behar ditugula. Naturala dalako, horrela dalako, eta azkenean liburuan jartzen da fokua, ez, hau ere eraikita dago, eta hau ere erabatera edo bestera, bueno, emakumeen aurkako violentziara gizartean egiten dena. Bai, hor, bueno, Josek aipatu duen bezala, nahietako bat ere bazen, ez? Pixkat kanpo begirada horretatik, ze hor, ez dakit, argitasuna ero zintzotasuna ere nahi izan dut trasladatu, ez? Ni azkenean hor naiz kanpo begirada bat, osea, naiz bitartekari bat. Eta orduan, bueno, nik igual niretik bai saiatu izan naiz jasotako testigantza eta horietan, ez? Aletzen eta ateratzen zer, eta adibidez orain komentatzen ari zaren guzti horrek badauka izen bat, ez? Violentzia simbolikoarena. Eta bueno, horre Euskal Demokrazia Patriarkala liburuan bikain azaltzen dute dena, eta liburuak ere baditu, ez? Halako tarte batzuk, ez dakit zelan esan, ez esaten teorikoagoak, baina bai, ekartzen ditu dela beste batzuen ideiak eta beste batzuen ari muturrak, gure korapillo bera osatzen dutelako. Urtzile honet da, lehenengo, bikien aita. Gero, privilegioz Itzalen Damaren senarra, edo bizitza honetako kidea. Gero, sasi geografoa, sasi arotza, euskara irakasle, dantzari eta idazle. Itzalen Dama da obra honetako itsasargia. Eta Patxi Bakailu, itsasontziko kapitaina. Duen bien artean dominatzen dute aparlorea. Patxi Bakailu da gure familiako pertsonaia legendario bat. Txikitan jolasten eta lurrean zilipurdika ibili eta gero etxera iristen ginenean, amak esaten zigun, Patxi Bakailu ematen dek. Eta galdezka zeinote zen, ez genuen asmatzen, zein zen, eta azkenan asmatu behar izan diot izan hori, ez? Nik Conan Barbaroa gonbidatuko nuke dantza egitera. Zimeriarra izanik, seguru dantza asko dakizkiela. Horien oinarria zeltak dira eta zeltak dantzari zeinak dira. Laino Zuri Handiaren lurraldera joatea pertsonan, eta ez bakarrik buruarekin bidaia eginda. Azkenaldian izan dudan ustekabe literariorik handiena Euskalia izan da. Mikel Alvarez Sarriegi Beasaindarraren novela. Berser, Kentaro Miurarena. Zoriontasun pilula potentea da idaztea. Eta zoriontasuna, betetasuna, eta batzutan sufrikario pixka bat ere bai, baina oro har betegarria. Zure ikuspegi bai, Josebe, medioetan eta medio ezberdinetan, podcastak eta idatziz eta bar, zeure puntu horretatik bai, eta, ze begira da, ezberdin eta ze begira da, oso baliogarria izan daitekena, hemen bagabiltzelako esaten, zapalkuntza ezberdinak eta bar, zeure aletxuei jartzen bai, ezta, gaiaren inguruan. Ez dakit heltzen izen hortara, baina bai egia da hor ekarpentxo edo saiakeratxo horietan, hobeto esan da, horren atzean badagoela jendarte honetan estandarra den gizonezko txuri, heterosexual, hiritarra, estandar horrek markatzen digun begiradatik ateratzeko saiakeratxo bat. Eta nolabait hiritik antolatuta eta diseinatuta eta pentsatuta eta sentituta dagoen gizarte honi pixkat gogora ekartzea gizakia bazela hiria baino lehenago eta egitura hori baino lehenago baginela munduan eta gure referentzia eta gure antolaketa xumea bezan importantea zala. Eta elikadura lotuta zeola, eta elikadura zala
lurrari, animaliari eta mundu honi lotzen gaituen bai, katebegia nola bait. Eta orduan, bueno, ez dakit, hoxe, ekarpentxo horiek ez dakit zenbateraino laguntzen duten, ez dakit, estandar horri tira egiteko... Ahotsa jarri mai gainien, lehen esan duguna, ahotsa jarri, entzun, orain arte entzun estan, ahots bat, eta ikusgarri egin orain arte, bueno, ikuste zein izan den errealitate bat bebai. Ikuste zina baino, nik ustet, estali indana, ez? Ez ikusgarritasunik ez zeukalako, baizik eta begiradak eta fokoen kontrola dazkaten noik ongi dakitelako nora begira jarri nahi dituzten noik, ez? Historia hau Gasteizen gertatzen da, edo hasieran behintzat. Igne bere protagonista da, historiaren protagonista. Neska gaztetxo bat da, eta aita hilda dago, baina amak oso gogor egiten du lan familia aurrera eramateko. Historia hau Gasteizen hasten da, esan dudan bezala, baina ez da bukatzen. Igneren ametsa dantzaria izatea da, baina bere familia ez da aberatsa, eta hori oztopa handia da. Horregatik Bilbora joaten dira bizitzera, eta han dantza eskola batean sartzen da Igne. Dantza eskolan lehiaketa bat dago, eta lehiaketa hori irabazten baduzu New Yorkera zoaz, dantza egitera. Orduan, Igne aurkezten da. Irabaziko du, New Yorkera joango da, horretarako irakurri liburu hau. Liburu bat bai, zuk, Josebe, prestatzen zabiltz? Bai, bueno, ja etzi, bueno, ja eskuragarri egongo da Argiako webgunean, eta nik uste hil honen bukaeran ja liburu dendetan egongo dala. Zer buruzko liburua izango da, zein da izena? Hausnarrean ardiek egin naute hartzai. Bai, da hartzai baten eguneroko bat. Bai. Eta bere hausnarrak, bere hartaldearen hausnarrak eta gorak eta berak eta... Bai, oso prozesu politia izan da, Lucia, idazle eskolan oindela 2 urte eman nun izena, eta bueno, eta hor emaitza, bai. Leire, irakurtzeko gogoz, badakozu liburuaren berri? Irakurtzeko, bai, gogo itzelaken, egiz esan. Hor, eukindot aukera tarteko prozesu horretan ez, igual jasotzeko, baina nahi izan dut, ja gelitzen da negatik itxaron, eta hori, ja, etzi, Argiako gogunean eskatuko. Egin dugu gogoetapor bat, Josebe lehen aurrera begira ze ikuspegi izan dezakeen, bueno, kasu honetan Leirek, bueno, ikerlari begietatik eta purtsuet, bueno, lan hau egin da, bueno, berak ze feeling izan dezakeen aurrera begira, nola ikusten zu etorkizuna? Zuen profesioan eta zuen lekutik? Zenbat denbora daukeo? Bueno, zaila iten zait erantzutea. Zaila iten zait, astea zein dan eta inguruko gertaerak zeintzuk diren, alde baikorrak pixu hartzen du nigan edo ezkorrak, ezta? Nik ustet, bai ala bai, gertatuko dela desurbanizazio prozesu bat. Eta ordun, ez dakit, nik ustet zorionez, etorriko dela jendea landaremura bizitzera, bizitzera 100%. Esan nahi dut, ez burua hirian eta lotara landaremua, baizik eta 100%. Ikusten dut, nolabait deseraikitze prozesu batean sartuko garela, eta Antonio Aretxabalak esaten duen bezala, landaremuan eskuzabal jokatu beharko dugula, eta hiritik etorriko dan jende horri, ateak ireki eta erakutsi berriz ere nola bizi lurrarekin eta animaliarekin eta naturarekin, ezta? Ze hiriak gero eta zailagoak dira.
pertsona batek bere osotasunean bere bizitza egiteko, ezta? Gero dago bestaldia. Eta bestaldia eta ia egunero landaremuan bizi duguna edo bizi dudana nik da, lehen aipatzen genuen hirizentrismo horretatik landaremuak daukela azpifuntzio bat, hiriaren betebeharrak eta beharrizenak betetzeko. Eta orduan, gu gara autopistetarako lekuak, eta zabortegietarako lekuak, eta zentral eolikok eta fotovoltaikoetarako lekuak, eta industrialgunetako lekuak, eta janaria sortzeko, eta lasai bizitzeko, gero eta espazio murritzago, eta horrek oso ezkor jartzen nau. Bai, eta ez dakit nola uztartu bi hauek, ezta? Ikusten dut landaremua funtseskoa dala, baina ikusten dut ere, sektore batzuetatik, ustiagarria dala eta zupa egin nahiko dutela. Orduan, Garaztarraren bigarren ipuin bilduma honek 8 narrazio gordetzen ditu barnean. Harreman bitxiak aurkituko ditu irakurleak orriotan, pertsonaia okaztagarriak eta umorea. Nostalgiak eragin dion hausnarketa proposamen bat. Bikote eta familia harremanak dira 8 historioko ipuin liburu honek jasotzen dituenak. Etxe barruko giro intimo, pribatu eta itxiaz baliatu da, behazulotik barrurantz begiratuko bagenu ikusiko genukeenaz hausnartzeko, izan etxe edo bizilagun. Ispilutxo, guztietan fidelena, nor da erresumako emakumerik ederrena? Gogoratzen? Bada mito zaharrak, sineskeria ilunak eta zorigaitz tragikoak berpizten eta tartekatzen dituen ipuin tragikoa sortu du Berrojalbizek, Grimm anaien eskuizkribu zaharrenean oinarrituta. Herenegun arte, bai landa eremuak eta baita herriguneak inguruko elikagaiez hornitzen ziren. Adibidez, nire bi amamak bezalako emakumeak jaten ziren hortuari eta esne kantinekin, etxez etxe eta elkarrezagotzen zuten, harremanak sortzen ziren. Ni ez nago ezer idealizatzeko asmoarekin, baina bai nahi nuke luzatu galdera bat. Azkenean funtseskoa iruditzen zaidala. Zerk elikatuko gaitu, nork elikatuko gaitu eta nola elikatuko da gaitu.